Guazen ere kastina ikustera. Ai, ama! Alaiakin, ojo, ekaitzekin. Hemen aserre. Zer egiten duzu hemen? Tazuk? Txaketaztut. Aranako hilketaren trilogia? Lehenengoa. Bigarrena da nire gustatuena. Irakurri dituzu? 3. Oain ekaitzekin. Ekaitz? Zertan izea? Alde egin behar dut. Alde? Zergaitik. Ezin dugu, leku berean elkarrekin jarraitu. Horretan ados nago, baino zergaitik alde egin behar duzu orain. Ekaitz. Ekaitz, galera bat egin izut. Ez zantzien kapaz. Joder. Gaizka! Gaizka! Kriston, ez dakit, nostalgia puntxu bat eman dit. Nahiz eta oain dela, zer da, hilabete batekoa, oain dela hilabete grabatu genuen hau, eta jo, baina ala ere, ke guai. Zeinik esango luke, ez dakit, hemen egongo nintzen.